Dino emaitzak ez deko guz danak gauz itzoten, ia bere eskrutinio guztia egiten bada. Baina, bueno, momentuz mantendu indoguz gure zinegotziak, zei, eta datu importantea da gutxako. Udaletxean jarraituko dugu lanean, jotake, eta deko guz lau urte aurretik, lan egiteko, eta proposamenak eta gauzar lortzeko galdakorentzat. Gerrik asko galdaka ostar guztiei zuen konfidantza gatik. Lau urte jarraituko dugu lanean. Eskerrik asko.